lehenengo eta behin bookcreator.com sartuko gara. Eta ona helduko gara. Zinin. Eta nire kontua Googlekoa denez, hau aukeratu beharko du, baina kontuz. Ikasle bezala ez. Irakasle bezala. Orain, nire kontua aukeratuko du. Eta zuzenean, pauso hau agertuko zait. Hemen, nire mailak aukeratuko ditut, adibidez, jarria ditut hauek. Horrengoa, ikasgaiak ematen ditut. Adibidez. Eta hemen, zure liburutegiaren izenburua. Adibidez. Eta hemen ja, zuzenean, sortuko dut nire liburutegia. Hemen, liburutegi honetan, ikasleak gonbidatu ahal izango ditut. Bai? Baina hori beste bideo batean ikusiko du.